Arratsaldeon eta ongi etorri gure antzerki saioa ikustera. Gu DBH-biko ikasleak gara, eta gure irakasle Aitor, Maite eta Marijo buru ditugularik zuentzako antzezlan hau prestatzen aritu gara azken hilabete honetan. Gaur gure ordua iritsi da, eta lan xume honen bidez San Nikolasen bizitza ekarri nahi dizuegu holtza gainera. Zuen gustuko izatea espero dugu. Lehenik eta behin, pertsonaien aurkezpena egingo dugu, ondoren historiari hasiera emateko. Ni Julen naiz eta antzerki honetan aurkezle izango naiz. Ni Urko naiz eta antzerki honetan ume izango naiz. Ni Bai naiz eta antzerki honetan ehiztaria izango naiz. Ni Ander naiz eta antzerki honetan polizia izango naiz. Ni Jon naiz eta antzerki honetan ostalari izango naiz. Ni Xabi naiz eta antzerki honetan San Nikolas izango naiz. Ni Ebe naiz eta antzerki honetan umea izango naiz. Ni Paula naiz eta antzerki honetan ume izango naiz. Ni Idoia naiz eta antzerki honetan ume izango naiz. Ni Izara naiz eta antzerki honetan umea izango naiz. Ni Ainhoa naiz eta antzerki honetan umea izango naiz. Ni Kerma naiz eta antzerki honetan amona izango naiz. Okoretan gaudenez, gure gana etorri gara ea histori polit bat kontatzen diguzu. Baina lan handia baldin baduzu? Ez politak, honekin jarretezak betiara eta guzti asko kontatuko izat historiaren bat. Oso ondo. Beno, bihar, abenduak 6an, San Nikolas eguna denez, bere historia kontatuko dizuet. Badakiz bezain izan zen San Nikolas? Ez, kontau! San Nikolas Asia txikian jaio zen, Gerrondel 90 urtean. Eta milako gotzaile izan zen. 55 urterekin hil zen eta mila Italian bere errikia gorritzen diren baselitza bat eraiki zioten. Oso markatua zen denen artean. Eta milariak egiten zituenez oso ospetsua ere. Milariak izan dizu? Bai, badago historioa kontatzen duena 3 haur ikusten zituela. Erneo. Azko gintzai. Leku batzuetan, Oiantzero, Santa Claus eta Papa Noelen papera betetzen. Beno, oso milariarekin azte. Bai, ama, lan egian ditugu gaur, ezta? Bai, egia da, eta gainera guztiak dira deskoduz. Dena den goizeko 6ak ezkionanean gaude, eta ni nekatutetan askatuta nago. Ni gozek nahi, zergatik ez du guztera izaten? Bai, arrazoia
eta aurrean dugun bidea luzea da. Nikolasek lurrean odoltuta zegoen zapi bat aurkitu zuen.
Hangoiko altxoa, hangoiko maitea, ume hauen txikitu dituzte. Sortutako iskanbila, estatu berean gaua pasatzen zen jendea esnatu zuen. Zer gertatzen ari da den? Ume hauek hili daude. Ume gaizua, nork egin dolako estatuari? Ostatuko nagusi izan da, bera da hitzaia. Hene jainkoa, deabroaren etxean gaude. Zuzara hitzaia, berezi duzuna jasako duzu, atxilotuta zaude. Berenka gaitazu gauna. Salbo zara zu. Zuzara gure jainkoa. Gure salbatzaia zara. Zer eginetzak gure gazik egin duzuna eskertzeko. Ez naiz ni izan, hangoikoa izan da. Egun hartatik aurrera, aurrak pozik bizi izan ziren, eta ostatuko nagusia merezi zuena jaso zuen. Ikusi duzuen gertakizun hau miraritzat hartu hori da, eta historioa ahoz pasatu da gaur egunean. Abenduaren hasieran, Legazpin, Euskal Herriko zenbait tokitan bezala, Nikolas Egunaren omenez erronda ospatzen dugu, urte amaieraren gertutasuna iraganez. Legazpiko erronda, janzkera eta usadioa, badirudi arrasatetik ekarria dela, kanta batek iberko du. Orain, lehen hezkuntzako lehenengo eta bigarren mailako aurrek, bere omenez eta ohiturari jarraituz, San Nikolas abestia eskainiko digute. Hauei laguntzeko ikastolako hainbat ikasle prestu gerturatu zaizkigu. Kaxa, gitarra, eskusoinu eta pandero jodeak hain zuzen ere. Guztiei, mila esker. Eta baita zuei ere etortzeagatik. Eskerrik asko eta hurrengo arte.